Sarrena eta gazteena izango zaria, seguramente. Igez pentsatzen dut izin zala, inzinduen ariketa bat, segidiana. Bai, jentea gehiago gurean geratu zen. Esan asetu. Hor dator, mikrofono inalambrikoa be. Ez alda gauza tristea, zarrai aginduz gaztea, andoni eu hasi adi, eta ni nator kantari, ametsek esan dulako kantuan hasi beharko, ni bufoi utza bainaiz, eta erregea maiz, amets da gure artean, 26. urtean, justu sartu dana, hau dugu gazte lastana, lastan baina alperra emango diot gerra, utzi bainau lanean, egaina aidanean, beti dago abil jaio, enintzen txoria jaio, baina salto egiten dakit, neronek ez dakit, zergatik, onuntza jetxi gara, eta jendea ara. Norbait tentatu beharko, parean zaudetelako, ta hemen gizon bat bapo, eskua gola jarrita, zeinen piura polita, zeaniko tasio, beste ikenun desio, ta atzean berdina zugezun figurina baitauka, atzekuak bilake antzekuak zerate bai benetan, ta ez egon penetan, biak txapeleta guzi zeinek ez ditu ikusi, biak betaurrekoekin, pareja bat berdin, zeinek pintatu zuen, ta jarri dira hemen, alde ontara etorrita, hauxe senyora polita. Espero nuen zantzera akoplatzen hasi gera. Pi egiten digu eta gizon hau testigu, hau alduzu senarra, dezu jasan beharra. Bueno, jasan nion baina olakoa da, egaina bastante lotxabakoa, oraindikan mutikoa, eta zer modu zabiltza? Ondo esan du hitza, makuluak orduan, espero nun moduan Andrearenak dira, emaizkio zutira, ez zaite izan esklabo, bera erregin dago, zu onduan zaudela enun espero bela, olako kalzona sosa, ikustea zer poza. Bueno, barkatu zazute, hanka sartze batzuk guke, tarteka egiten ditugu, baina ez gendun helburu eta onuntza etorrita, hoxe neskatxa polita. Eta zunungoa zera, Igorreko abera, eta ninauzu Andoni, gure artean harmoni pixkea bat ipintzea, ni nintzake printzea eta zu erregina, baina gure adina da horrein desberdina, begiratuz jakina, bueno berriz atzeraka, nik egin dut nere marka, ta ametsek lana dauka oraindik egiteke, bai mikro eta bai neke harritzazu zure gain, ta kaina eman orain. Ia aztu zaio baina nire menago egaina, soldata justifikatzen, hasi beharko dut kantatzen, begira jendeari, zuri honi ta ari. Gai jartzaileak ziona, ez tegu izan gai ona, edo izan da gezurra, esplikazio zurra, zezu etzera zarrena, begiratu jende dena, zaharragoak badira, ezkerreko alderdira, alde egiten dit begiak,
atera zaizkit egiak, hemen bufandaduna, gainera txapelduna, arratiako jentea benetan elegantea, ispiluaren aurrean, ordu laurden laburrean etzanez ibiliko, galdera nerekiko, atrebentzia espada, galderatxo bat det ara, zenbat urte dituzu, ez dit esan nahi aizu, Gernikako adala, erantzun dit aibala, ze ordu da, galdetuta, karosagarrak onduta, daude zean urin Gernikan eta 11 herritan, baina bai erantzun du, ta nahi diot lagundu, Gernikako bombardaketan jaio altzinen benetan, datu bat historikoa, enaiz matematikoa, aterako det baina badakit ala jaina, 74, ala atera zait rirrau, joia jubilatua, ze txollo tokatua, gugoraindik kristorena da egin behar dugun dena, zarrena ez da izango hemengo eta hango baina ariketatxoa, tartean hartuz bertsoa, zein da hemengo gaztena, begiratu jende dena, horregaltxea du eskua, hau da mutiko prestua, etorri zaite ona, eingo zera gizona, munduko talde honena, zein da esan zazutena. Etxean ze paliza, ez du atera hitza, ta kamiseta urdina, Donostiarren berdina, klaro reala dala, esan naizun aibala, berso saioan erdian, pentsa euren alderdian, mutikoskorrak jolasten, txampon batzuekin hasten, ez dira bai ibili, eta orain kili-kili, altxada eta eseri, ta formal zaigu ageri, baina andoni ona, etor zaite gizona, bat baneukan ikusia, esan nahi nuen guztia, frontoiontako gaztena, igual hemen dagoena, ez ja alde gindu, ezin zaio agindu, nora joan ote zaigu, enelana zaigu zaildu, hemen daukagu bera, eskuan du kartera, ja dirua partitzen, hasi da entenditzen neri emango aldi dazu, batek gelditzen alzaizu, borondatea falta, igual gutxi daukata, tiragoa zen berriz gora, pasatu zaigu denbora, nekatu da mutikoa, nahi altzenuke mikroa, zahartu zera baina segi pixkat egaina, 67 urte hoiek iritsi arte, oraindik falta zaizu eta segizazu aizu. Hauxe da tipo okerra, hemen eman duen gerra, joan da ume kotxera, aita zintzoen antzera, aurra besotan hartzera, ta gero berriz atzera, bere aurraren bila, ze hankasartze pila, egin diguzun amets, portatu zera traketz, lehenengo filan dagona, azter nolako gizona, gainera gure laguna, bersotan egiten duna, zornotzakoa Mikel, gure txalota txapel, beretzako dira beti, erigera gu urruti, guazen berriz goraino, altura latza joño, nere edaderako, gazteen tankerako, igo gera onuntza eta besterik ez gendu falta, segi hola ze txaloka, bi eskunen borroka, arnasi gabe nago, hilezin dut gehiago, jabik agindu duna, etzen hain lan leguna, ta amets eta biok bene-benetan diot egin dugu bihotzez eta jendea pozez, geratu bada hobeto
primeran edo ederto eseri gaitezen berriz, lehen ere 11 aldiz egin degu segidila, horrelako berba pila, deus ere esan gabe, talari pozik gaude.